Kaixo guztioi, bideo honetan 2013ko uztailean agertu zen ariketa bat egingo dugu. Esaten digute daukagula planeta esferiko bat eta bere radioa dela 3200 kilometro, beraz ez dugu lurrarekin lanik egingo, ezin ditugu erabili lurraren datuak. Bestaldetik esaten digute gravitatearen azelerazioa, hau da G, lurrazalean, planeta honen gainazalean, hau balio duela, ikusten dugunez baita ere ez dauka zer ikusik lurraren kasuan daukagunarekin, bale? Eta bi datu horiekin alde batetik kalkulatu behar dugu gure planetaren masa eta bestetik gorputz batek izango duen ihes abiadura. Hau da, gorputz bateri eman behar digun abiadura gure planetaren erakarpen gravitatoriotik alde egiteko. Bestaldetik galdetzen digu planetaren gainazaletik zein alturatan, emaitza izan behar da altura eta ez erradioa, bale? Galdetzen digute zenbatekoa den distantzia hori, gure gorputza, bale? Gure gorputza hemen dagoena, biraka, bere periodoa 24 ordukoa izateko, hau da, bira oso bat 24 ordutan egiteko, hau da. Zein da HT 24 ordu bada. Eta azkenik esaten digute, irudi bat egin behar dugu, baina hori bukaren ingo dugu. Beraz, hasiko gara A atalerekin. A atalean, lehenik eta behin kalkulatuko dugu planetaren masa. Nola bi datu hauek bakarrik ditugun, barabiliko dugu gravitatearen azelerazioa edo gravitatearen intentsitatea, vale? Formula eta bere modularekin bakarrik ez dugu erabiliko modu vektorialean. Beraz, gravitatearen konstante unibertsala, planetaren masa eta R. Guri izaten digute lurrazalean, planetaren gainazalean hau dela bere balioa. Beraz, hau ezagutzen dugu, eta gain esaten digute zein den planetaren erradioa. Beraz, hau ezagutzen dugu. Ezagutzen ez dugun bakarra da M, hau zizun ere galdetzen digutena. Vale, aurretik parkatu astu zait hemen karratu bat jartzea, eta hemen karratu bat jartzea. Eta hortaz hemen baita ere, karratu bat jartzea. Vale, behin M askatu dugu, askatzerakoan gero datuak sartu ditugu, G0 datu bat da, G da konstante unibertsala, eta R ariketak ematen digu, eta, kalkula egingo dugu. Kalkula egiterakoan, ematen dugu 9,51, bidera 43. Gutxi gora bera lurraren masaren 10, bale? Gutxi gora bera. Bale? Eta orain eskatzen digute ihes abiadura. Hau da formula, orain jasagutzen dugu planetaren masa, eta nola esaten diguten kalkulatzeko ihes abiadura planetaren gainazaletik, R izango da planetaren erradioa. Behin datuak sartzen ditugunean, hau da lortzen duguna. Lurraren kasuan da 11,2, bidera 10, kasu honetan da 6,29, gutxi gora bera erdia. Ideia da gainazalean dagoen gorputz bati abiadura hau emanez gero, alde egingo du planeta honek sortzen duen eremu gravitatoriotik eta infinitora helduko da 0 abiadurarekin. Bale? Egin dugu ja A atala, orain B atala egingo dugu. Bale, ariketak esaten digu periodoa izan behar dela 24 ordukoa, gutxi gora bera, segundutan adierazita honen besteko izan behar dela periodoa, eta kalkulatzea zein den orbitaren altura. Horretarakoa kalkulatuko dugu zein den orbitaren erradioa, eta gero hortik aterako dugu altura. Beraz, askatu behar dugu R, hemendik. Askatzen bat dugu R, horrelako zerbait geratuko zaigu, eta orain egin behar duguna da, hemen barruan datuak sartu kalkulatzeko zein den gure orbitaren erradioa. Datuak sartzerakoan, hau lortzen dugu, R kubo egiterakoan, 2,28, bidera 10 metro, eta hori da gure orbitaren erradioa. Baina, gogoratuko dugunez, hau orbitaren erradioa bada, eta hau orbitaren altuera bada, argi ikusten dugu, R orbitaren erradio izango dela H gehi planetaren erradioa. Beraz, hau kontuan hartuta, H izango da R ken R. R txikia lortu dugu direla 2,28 bider 10 bersazpi, eta R handia dela gure planetaren erradio da 3,2 bider 10 bersei. Hau da 10 bersei o 10 bersazpi, beraz, bietan jarri behar dugu berdina eta kenketa egin. Hau 10 berseitik 10 bersazpira pasatu dugu, beraz, hau txikiagotu egin behar izan dugu, orain ja 10 bersazpi, biak daukaten magnitude berdina, kenketa egiterakoan, hau da lortzen dugun emaitza, beraz, gure orbitaren erradio izango da 1,86 bider 10 bersazpi metro. Azkenengo atalean, C atalean, zaten duten marrazki baten bitartez adierazteko, zaten dugu. Satelitea orbitaren edozein puntutan dagoenean, adibidez hemen, eta modu kualitatiboan, horrek esan nahi du ez garela oso zehatzak izan, behar hori kuantitatiboan izan barko zen, satelitearen abiadura. Abiadura da ibilbidearekiko tangentea. Zer egongo zen txarto jartzea, horrelako abiadura bat. Abiadura edo horrela, ez gara sartuko zein norabidetan ematen dituen bueltak, baina nik asunetan jarriko dut horrela. Eta izatez hau da
V orbitala, bale? Bale, oso ondo. Bestetik esaten digute satelitearen azelerazioa. Gorputz batek orbitak egiten dituenean, bera abiadura orbitala beti da berdina. Azelerazioak baditu bi osagai. Azelerazioa dauka alde batetik osagai tangentziala eta beste alde batetik osagai normala. Azelerazio tangentziala agertuko da abiadura orbitalaren modulua aldatzen bada. Hau da, hemen imaginatu da, mugitzen dela 1000 km segunduko. Hemen 2000 km segunduko. Hemen 3000 km segunduko. Hori aldatuz bada, agertuko da azelerazio tangentziala. Baina gu dakiguna da, nola orbitaren erradioaz den aldatzen, abiadura orbitala beti izango da berdina. Beraz, horrelako egoretan, inoiz ez daukagu azelerazio tangentziala. Noiz agertzen da azelerazio normala? Abiadura orbitalaren gezitzoa, hau da bere vektorea, bere norabidea eta noranzkoa, beti berdina bada ez da agertuko azelerazio normala. Baina aldatuz badoa, bai, kasu honetan fijatzen bagara, hemengo puntu honetan begiratzen badugu zein izango den bere abiadura, horrelako zerbait izango zen, ez da? Gutxi bera, luzera berdinekoa, horrelako zerbait. Konparatzen badugu norabide hau eta norabide hau ezberdina dira. Norabidea aldatzen bada, azelerazio normala daukagula esango dugu. Eta azelerazio normalaren norabidea beti da zentroranzko norabide eta noranzkoarekin. Beraz, azelerazioa izango zen hau horrelako zerbait. Azelerazioa jarri dezakegu edo azelerazio normala. Hain zuzen ere, daukagun azelerazio bakarra azelerazio normala delako. Eta azkenik, sateliteari eragindako gravitate indarrak. Gorputz honen gainean egingo den indarra, erakarriko du. Eta horrelako zerbait jarriko dugu F azpi G, bere gezitzoarekin. Eta honekin bukatutzat ematen dugu azterketa hau.